Os informo que estamos ya en directo en YouTube, ¿eh? Arratsaldeon eta ongi etorriak apirileko osoko bilkurara. Gai ordenean lehenengo puntu bidezko balitz, aurreko aktaren zirriborroa irakurtzea eta onartzea 2021koa martxoaren 24koa ohikoa. Zeo zer dekozue gehitzeko, kentzeko? Ez badau ezer aktari gehitzeko edo kentzeko, onartu egiten da. Bigarren puntu, intereseko gai batzuen berri emotea. Ane Abanzabalegi, hitza zurea da. Eskerrik asko, Ima, eta arratsalde on danoi. Bai, Bizkaiko Foru Aldundiarekin Bai. Ane, momentu bat, itxaron, Bai. ez ondo. Bale, bale. Ontxe bai, hitza zurea da. Bale, eskerrik asko, Ima, eta arratsalde on danoi. Bizkaiko Foru Aldundiekin elkarlanien, maiatzan 8 eta ekainien 5 parkour eta kalistenia ikastaroek izango guz, hurrenez hurren Durangon. Ikastaro bizek, bi zatiten banatute egongo die, eta ikastaroetako bat hastapenetan oinarritute egongo da, hau da, inok ez parkour edo kalistenia egiten ez dakizen jentientzat, zuzendute egongo da, eta bestie dakitenak, dakizen hori hobetzeko. Parkour ikastarue, Ezkurdin egingo da maiatzan 8, lehen esan dodan moduen, eta momentuz apuntatzeko aukera dago. Kalistenia ikastaroa ostera, ekainaren 5en izango da, Ibaizabal Parkien zabaldu berri dugun gune horretan. Bi ikastaro hauek 16 urtetik gorakoentzat aurreikusite dauz, baina jasotzen ari garen eskaera guztiek diela eta Bizkaiko Foru Aldundia aztertzen dabil 16 urtetik barik 14 urtetik aurrerakoentzat izetie. Baina onino zietz ez dakigu holan izango dan. Bi ikastaruek, bai parkour eta bai kalistenia dohainik izango die, eta apuntatzeko Bizkaiko Foru Aldundiaren web orrien bitartez egin da. Beraz, Durangar guztiok ikastaro honetan parte hartzera animatzen zaituztegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ane, Marian Bilbiatua, hitza zeurie da. Bueno, larunbatean egin genuen ekimen baten berri eman nahi dut, Porrotxek eta, bueno, Pirritx, Porrotx eta Marimototxek, eta Durangoko Udalak heriotzaren gaia lantzeko espazio berri bat sortu genuen, aurreko larunbatean. Ekimen hau joan dan neguan paiasoek eskaini zuten amaren intxaurraren ikuskizunaren jarraipena izan zen. Bertan, ekimen honetan, beraiek oparitutako gerizondo bat landatu genuen, landatu zuten herriko ikastetxe desberdinetako ikasleek, hildako senideen oroimenez. Proiektu honen bidez, heriotzaren errealitatearen aurrean, pertsonaren ahulduntzea lortu nahi dugu, gai honi komunitatetik erantzunez. Horregatik bultzatu genuen familiak, eskolak, parte hartzea. Oso ekimen polita izan zen, eta bertatik, hemetik, eskerrak eman nahi dizkiogu eskola kontseilutik eta ekimen hau bultzatu zuten eskolek, parte hartu zuten eskolek, eta baita ere ekitaldian parte hartu zuten Kriskiten taldea, Leire Bil, ekimen oso polita izan zen, eta espero dugu Durangorrentzat, gazte, ume eta familientzat espazio hori baliagarri izatea, dolua eta lantzeko. Eskerrik asko, Marian. Aritz Bravo, hitza zeuria da. Bai, arratsalde on danoi. Merkataritzari dagokizola aipatzeko kontu txiki bat. Dakizun moduen, edo jakingo zuen moduen, Cafes Bake eta Durangoko Udalaren artien, bueno, bagabiz, lanketa baten ibili gara eta horren txarto dabi, pasatzen dabien ostalaritzako sektorintzako online formakuntza batzuk prestatu duguz. Gaur izen da, gaur izen da lehenengoko ikastaro hau, barista ikastaro bat izen da, eta maiatzien amaieran, ba, beste, esan da, beste salmentakin lotuteko beste ikastaro bat egongo da, Basque Culinary Centerreko adituek emongo dabiena, eta gero ekain amaieran beste koktelgintzako beste ikastaroa prestatuko dugu, ezta? Uste dugu zen, diru laguntza edo eta bestelako laguntza zuzenetatik haratago bai, badauela ostalaritza laguntzeko eta horri esaten moduen horren txarto pasatzen dabilen sektore bat laguntzeko badauzela beste bide batzuk eta uste du formakuntzana bai badala beste bide bat, ezta? Orduen, ikastaroak gaur izen dana eta gero beste egongo izen beste bi ikastaro honek ondo funtzionau ezkero eta erantzun on bat egon ezkero bai, sektorien partetik eta interes bat egon ezkero, ba, asmoa dau udazkenien, ba, bestelako ikastaro batzuk prestau eta, bueno, dano batera, ba, igual formakuntza horretan sakontzie. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aritz, Iker, hitza zuria da. Arratsalde on guztioi. Vamos a dar cuenta que se ha decidido interponer recurso de casación ante el Tribunal Supremo en relación al proceso que este ayuntamiento, tiene abierto con 7 extrabajadores de la Policía Municipal sobre las primas de jubilación. En primera instancia fue favorable la sentencia a la tesis municipal, a la cual los trabajadores recurrieron, y en segunda instancia, ha sido favorable a los recurrentes y desfavorable para este ayuntamiento. Por eso se decide recurrir. Cabe indicar que estamos hablando de unas primas de jubilación que ascienden a 831.624,90 euros para los 7 juicios que ahora están ahora en juicio, vamos, por las 7 trabajadores que ahora están en este tema en juicio, y que todavía habría otra persona pendiente de iniciar el tema judicial y estaríamos hablando de otros 137.635,52, con lo cual hablaríamos de más de 900.000 euros en este sentido. Cabe indicar que dichos trabajadores se jubilaron con 59 y 60 años, sin ningún tipo de merma, ninguna pérdida adquisitiva, que reciben el 100% de su jubilación. Este gobierno tiene claro el uso responsable que hay que realizar con el dinero público, respetando además los principios de eficacia, eficiencia y calidad de los servicios públicos. Asimismo, este gobierno entiende que el no interponer el recurso supondría dejar de defender los intereses municipales, cosa que no haremos en ningún caso, ya sea este u otros. Por otro lado, asimismo se dio cuenta en la comisión de Antolaketa sobre el mercado de baserritarras y abastos. Bueno, se está haciendo cumplir el reglamento del mercado que, aunque entró en vigor en 2012, hasta ahora no se había aplicado y se han regularizado en este ejercicio las autorizaciones a los baserritarrak. Y gracias a ello, simplemente con gestionar el mercado, pues bueno, esto ha provocado que entren nuevos productores y se está haciendo, pues bueno, un seguimiento a la reventa, la cual está prohibida en el reglamento. Este gobierno tiene clara su apuesta por el mercado de baserritarras, el impulso a los productos locales y por terminar con la reventa en la plaza del mercado. Se podría decir que el mercado está recuperando su esencia, aunque nos queda, pues, por mejorar, pero seguiremos en ello junto a los baserritarras. Ahora estamos trabajando en la compra de mesas nuevas, ya tenemos el diseño de los manteles nuevos también para los puestos. Y asimismo, pues, se está trabajando sobre la dinamización de actividades para que atraigan nuevos potenciales usuarios, y lo estamos haciendo junto con los baserritarras, como no podía ser de otra manera, así como con otros agentes locales. Sobre la renovación de la plaza del mercado de baserritarras y de abastos, pues bueno, indicar que se está en un proceso de licitación en el cual, pues, se contratará el diseño de la experiencia y la realización del proyecto, y esto nos indicará los números que serán necesarios para después realizar la inversión, que seguramente, pues, será superior al 1.000.000 de euros en función de lo que se quiera hacer en ese espacio. Dicho dinero, como ya lo hemos dicho en más de una ocasión, será utilizado dinero del remanente. Paralelamente a esto, y antes de que la concesión del mercado de abastos termine, pues se está estudiando por la parte técnica las posibilidades jurídicas de realizar una prórroga o de sacarlo a licitación cuanto antes sea posible. Ya nos reunimos hace no mucho con los representantes del mercado de abastos, les escuchamos y recogimos sus inquietudes y las tendremos en cuenta, pues, a la hora de sacar la licitación. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hirugarren puntu, behin betiko onesteko proposamena bidezko bada, POU UE2 Birjinoste, hiri antolamendurako plan berezia. Lurraldeko batzordearen irizpena 2021ko apirilaren 20koa. Aritz Bravo, hitza zeurie da. Bai, arratsaldeon berriro. Imak ondo esan den moduen, hona dakargu POU UE2 Birjinoste hiri antolamenduko plan berezie bere behin betiko onespena emoteko udalbatzak. Dakizun moduen, honek hona heldu orduko, bere tramite arruntak pasau dauze, UE honek, UE2 Birjinoste honek, eta izango litzatekeena, bai txosten, ingurumen txostena, zein txosten sektorialendako jaso egin jabi, ez da horren inguruko, horrek egin diez, gero baita aholku kontseilutik, hiri antolamenduko aholku kontseilutik pasau zan, eta bertan, bai alderdiek, zein alderdi guztixen eta bertan presente dauzen elkartien aldeko bozkaz aho batez onartu zan proiektue, Eta bueno, gero dekretu bidez, behin behineko onespena emon ostien, ba, bueno, zabaldu zan epe bat alegazioetarako, ezta? Alegazio batzuk egin izen diez, proiektu honi, eta bueno, halan erantzun da, eta bueno, pasan asteko lurralde batzordean azaldu zan moduen, ba, bueno, alegazio honei emondake bueno, ezetza alegazio honek baztertu egin baina ez, alegazio horretan aipatzen zanak, zentzurik ez zeukolako, baizik eta ez halako alegazio konkretu eta zehatz honek egiteko uni, ezta? Batzordien arkitektuek ondo azaldu zen moduen, alegazio honetarako honetan eskatzen zan xihestasune hurrengoko ondino egiteke dauen eta zehazteke dauen, urbanizazio proiektuetan, finduko da eta bertan urbanizazio proiektu horretan jasoko diez, alegazio honetako eskarixek. Hor, beraz, momentu honetan honei ezetza emondaken arren, halan azalduak ezetzien, gerora kontuten hartuko diez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ronda zabalduko dugu, PSE, EAJ, Herriaren Eskubidea. Bai, arratsalde on. <clears throat> Bueno, como ha comentado Aritz, bueno, lo que se ha traído es la aprobación definitiva de un procedimiento que viene de lejos, con el apoyo y el respaldo unánime tanto de todos los partidos políticos como del Consejo Asesor, los agentes sociales y demás, y que viene a hacer un pequeño cambio del proyecto inicial para adecuarlo a las demandas de la ciudadanía y poder crear más zonas verdes en este desarrollo. Por lo tanto, nosotros votaremos a favor. Eskerrik asko. Pentsetan dut, Euskal Herria Bildu ez dago hartzen hitza, bigarren ronda ez dela beharrezkoa, orduan bozkatzera pasatuko gara. Hirugarren puntuaren alde. Aho batez, onartzen da. Laugarren puntu, ostalaritzako laguntza lerrorako diru laguntzen plan estrategikoaren aldaketa, antolaketako batzordearen irizpena 2021ko apirilaren 21koa. Aritz Bravo, hitza zeurie da. Bai, eskerrik asko beste behin. Puntuek ondo esan den moduen, hona dakargune da diru laguntzen plan estrategikoen, beste aldaketa bat. Ez da, askotan esan dugu gauza plan dinamiko dala eta, bueno, momentuko behar zenei erantzuteko plan bizi bat dala, ez da. Kasu honetan dakargune, esan dana da, ostalaritzai laguntzeko diru laguntzak, diru laguntza diez. Diru laguntza hauen diseinuen, hainbat agentek parte hartu dabie, eta zelan ez, lehengoko parte hartzen edo haurekin baterako lehengoko, bilera bat, ostalaritzan herriko ostalari sektore izan zen, ez da? Holan egin genuen bere unien bilera bat, ostalarizekin, eta bueno, euren, behar izenetara hobetuen doituko zan, proposamena helarazi zioskuen, ez da? Diru partida hau, 175.000 euroko diru partida bat, izango da, eta, laguntza zuzenak, 1.500 eurorainoko, diru laguntzak izango diez, ez da? Hori izango da maksimoe, eta maksimo horretara heltzeko, ostalarizekin batera zehaztuteko eta ostalarizekin batera adostuteko, bi kriterio, bi irizpide erabili diez, ez da? Bat, hiru langiletik gorako enprese, bueno, enpresek, bai, enpresa txikixek, jasotie 1.500 euroko laguntza hori, edo, eta bestetik, terraza dik ez eukin edo eta, 30 metro karratutik berako, terrazarekin, taberna be bai jaso ahal izatie, 1.500 euroko tope hori, ez da? Oinarrixek gaurko onarpenaren ostien, publiketara bielduko diez, eta behin honen publikaute dauzela, ostalarixek ja aurkeztu ahalko dabiez haurek dokumentuek. Guzti honetan, gaur onartuko dizen arren, oinarrixek aurretik, lotute egon dizenez, helarazi dakiez, zuzenien, notifikatzaileen bidez helarazi dakie eurei oinarri honek, denporaz eukiteko eta denporaz, biharrezko dokumentazioak be bai, denporaz, jasotzeko eta behin publikaute dauzenien, segiduen aurkeztu ahal izateko. Orduen, diru laguntza honek egiten diez eta espero da ia aldik eta tabernari eta ostalaritzako sektoreko jentea gehienak heltzie. Eskerrik asko. Eskerrik asko, idazkari anderea, alde teknikoak. Bai, eskerrik asko. Arloko zinegotziak azaldu duena lortzeko, Lehenengo pausua izango zan hona ekartzen dan proposamena onartzea. Hain zuzen ere, 2020ko urtarrilaren 29an onartutako diru laguntzen, mila eta hogei, 2023ko plan estrategikoa aldatzea, ohiko diru laguntzetan beste lerro bat merkataritzan gehituz. Eta lerro horien ezaugarriak dira. Izena, tokiko ostalaritzarako diru laguntzen deialdia. Helburu estrategikoa. Pandemian jarduera itxierek eragindako kalte ekonomikoa arintzea. Emateko era, lehia bidekoa. Hor aurrekontu partida zehatz bat adierazten da eta gero aurreikuspena, aurtengo ekitaldiko aurrekontuan, 175.000 euro. Nik egindako proposamenean ere jasotzen zan eratu behar dala aurrekontu partida bat, aipatutako aurrekontu partida, gure aurrekontuan. Hala ere, orain onartuko dan proposamena bakarrik izango da plan estrategikoa aldatzea. Ze aipatutako aurrekontuaren aldaketa gauzatuko da, holan onartzen baldin bada, dekretuaren bidez. Beraz, proposamena da zentzu estuan plan estrategikoa aldatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hitza nahi baduzue, bai, PSE. Arratsaldeon. Bueno, nosotros vamos a votar a favor de este cambio. Como bien explicó Aritz, es una cuantía de 175.000 euros para ayudar a la hostelería, que sí que consideramos que es uno de los sectores que más afectado ha estado por la crisis. Este dinero ya nos viene de aquellos 500.000 euros que aprobamos el año pasado en el plan de reactivación. Nosotros solamente indicar, que, como ya dijimos en la comisión, aún así nos siguen quedando 135.000 euros que creemos que debemos habilitar más líneas de ayudas porque hay otros sectores que también lo están pasando mal. Pero en todo caso, nosotros siempre que sean ayudas para ayudar a los que han sido más afectados por la COVID, apoyamos, entonces apoyamos la línea de ayudas y apoyamos la modificación del plan estratégico. Eskerrik asko. Eskerrik asko. EAJ. Bai, arratsalde on, eskerrik asko. Bueno, nosotros en esta ocasión no vamos a votar a favor, nos vamos a abstener, no porque no estemos de acuerdo con el destino de las ayudas y, lógicamente, con que se destine esa cantidad a la hostelería, sino más bien porque consideramos que no solo se tenía que destinar esa cantidad, sino que si de la cantidad inicial que se había destinado 500.000 euros, se habían utilizado solo 190.000, como nos ha dicho la secretaria, la realidad es que sobraron 309.000. En lo que ahora se va a modificar el crédito, nos siguen sobrando 134.000 euros que realmente cuando hemos preguntado en comisión tampoco se nos ha dado una explicación de a qué se va a destinar. En este mismo pleno, en la dación de cuentas, se ha explicado que parte va a ir a la formación, pero bueno, la realidad es que nosotros no formamos parte ni de la información de esas decisiones, ni siquiera de ningún tipo de decisión. Se traen las cosas a pleno cuando nosotros, eso que se ha adelantado a los comerciantes, nos hemos tenido que enterar por los propios hosteleros que se les han entregado, una serie de bases que son las que van a dar lugar a la ayuda. Las bases que realmente son los que se van a tener en cuenta para dar estas ayudas, tampoco a nosotros se nos han entregado en ninguna de las comisiones, ni hemos tenido conocimiento de ellas. Lo que sí tenemos claro es que solamente ha habido una reunión con los hosteleros, no han sido varias reuniones, sino que en una única ocasión ha habido una reunión con Dendak Bai y con los hosteleros, en la cual, si bien se les adelantó cuáles eran un poco la intención de las ayudas, ellos realizaron una aportación, pero ya luego a posteriori lo que directamente se les ha entregado es lo que se ha tomado de decisión, sin aclarar determinados puntos que lógicamente podrían complementar las ayudas que en este momento se quieren sacar. No solo son los hosteleros los que están afectados por esto, existen un montón de empresas que derivadas de la hostelería igualmente tienen afección, existen empresas de hostelería con más de 10 trabajadores que probablemente no van a poder tener acceso, como pueden ser los que tienen personal de limpieza, extras y demás. Creemos que tiene fallos, que realmente nosotros estamos aquí para aportar y que normalmente no se nos hace partícipe de todas estas cosas. Y luego, añadido a esto, ya se habló desde el principio, porque esto nos viene de mayo, en plena pandemia, cuando se toma esta decisión, que se iba a hacer una mesa de reactivación económica. De la mesa seguimos sin tener ninguna noticia y, desde luego, si venimos al pleno solo para levantar la mano A ver a qué destinamos. Pues bueno, nosotros, aunque desde luego que estamos de acuerdo con el tema de la hostelería, creemos que se está haciendo mal en cuanto a la transparencia y a la información, y sobre todo también que llegan tarde, porque si en el mes de noviembre empezamos a hablar de ayudar a la hostelería, estamos en abril y todavía estas ayudas no han llegado. El momento del cierre de la hostelería empieza a quedarnos atrás y realmente las cosas tienen que ser en el momento que tienen que ser y no que lleguen tarde y mal. Gracias. Eskerrik asko. Herriaren Eskubidea. Bai, arratsalde on. Bueno, como ha explicado el compañero Aritz, se trata de una nueva partida de 175.000 euros que se une a la partida de 190.000 euros que se ha repartido recientemente en enero y de la cual también la hostelería ha podido recibir ayudas hace escasamente 3 meses. Esta es una nueva partida, una nueva ayuda, una ayuda que se ha trabajado y se ha tratado con el sector de la hostelería, que se ha adecuado también a todo lo que nos trasladaron en las reuniones y que cubre la totalidad de las posibles solicitudes que haya. Es decir, en ningún caso va a haber ningún establecimiento hostelero que se vaya a quedar sin la subvención. Al contrario, tendremos que ver cuáles son las solicitudes que se presentan y en base a ello, pues, nos volverá a pasar un poco de la misma manera que con la partida de 500.000 euros, que puede haber una partida de dinero que sobre de estos 175.000, que se unirán al resto del dinero que hay y que se seguirá trabajando en ayudas a todos los sectores que se han visto afectados por la pandemia, por los cierres o por las diferentes formas que se han visto afectados los negocios y el trabajo por la pandemia. Nosotros votaremos a favor, creemos que seguir dando pasos es, como hemos dicho, la segunda línea de ayudas que recibe la hostelería del plan de reactivación. Obviamente hay más negocios o autónomos que también necesitarán ayuda y seguiremos trabajando por ello, pero lo que toca hoy es aprobar esta línea de ayudas y nosotros votaremos a favor. Eskerrik asko. Euskal Herria Bildu. Bai, bueno, pixka bat laguntzen, diru laguntzen azalpena eta pixka lehen egin ostien, komentatu izen gauza batzuk erantzutera bideratuko temporie. Esan da hori, 125.000 euro sobran baduzela, bai, hori batzordien be komentau zan eta batzordien berba egin genuen, zelan bagoizen bestelako laguntza batzuk diseinetan, eta bueno, ondino formi hartzen da bizenak, eta ondino oso zehaztut ez dauzen arren, ba, bueno, asmo dela argi eta garbi, 125.000 euro horrek merkataritzan dako, eta bueno, berraktibazio planan barruen esanez, ba, pixka berraktibazio horretarako bideratzie modu baten dala edo beste baten dala, ezta? Hori, ba, batzordien esan hauen moduen, ba, bueno, hemen barrio dinot. Esan da bilera baten jala bakarrik osteleruekin, eta bueno, egin zala gabonetan, eta bai, bilera baten izan gabonetan osteleruekin, eta gero oinarrixek, behin baino gehiagoten kotejau diez bai hosteleros de Bizkaiakin, hauri pasaute, haurek ekarpenak egin die, ekarpena jasota, ekarpenak erantzunde, eta ekarpena aurreko beste baten ja, bai, Bizkaiko osteleruekin, zein dendak bai elkartiekin. Harremanetan gara, eurei oinarrixek bieldu, oinarrixek jaso, proposamenak jaso, teknikok erantzun, eta erantzun emon dakie, eta ahal izenak txertatu diez, eta ahal izen dizenak ez txertatu. Hau ez da mugatzen abenduen hamaian egindako bilera batera. Hau izen da, harreman kontinu bat izen da sektoriekin, eta argi dau, ezin gara egon egiten, pausuro, ezin gara egon egiten bilera bat, baina horretarako ordezkaritza funtzio jokatzen dabien elkartiek, bai, Bizkaiko osteleritza elkartie, zein dendak bai elkartie, ba, haurekin egon gara harremanetan. Eta duda edukin ezkero, ba, eurei galdetu, eta esan ia, jaso izen dabien, publikau baino hilabete edo bi arinau, ja jaso dabien gure zirriborroe, ia aukin dabezen aukerak horrei ekarpenak egiteko edo ez. Guri niri ez dut sinesten, da ez dut ustetan sinestu desde luego, eurei galdetu eta eurek emango ditu erantzune. Berraktibaziorako mahairik ez dala eratu, ba, ojo, bueno, igual izen zietz horraz esan eratu. Baina nik P N V-ko ordezkari batzuk ikusi nahi esan abenduan egin zan, merkataritzako maixen, ez da? Nik uste dut baten bat akordan ez egon zala. Igual izen horraz esan izen, eh? Igual berraktibazio maixe esan izen, baina bai merkataritzako forue, eta egin zan behin, aurrez, inoz egon ez da merkataritza foro bat. Egin izan lehenengo aldiz, eta egon lasai, hurrengoko hiletan be ez dala gehiago egongo dala aukeri bertan parte hartzeko, eta sektoriek guk bai uste dugu sektori badekola zer esana, eta foru hori be zabalduko dzegule. Eta esan dau que llegan tarde, ez da laguntza honek que llegan tarde. Badauk zer dan holako laguntzak eta holako oinarrixek eta eitzeko, badauk zer bier dan, teknikari bierdez, horretan egotie udalien kontratut, ez da? Oinarri honek atera diez, berez, oinarri honetan ordurik sartu biko eleukien teknikarixek egin jabiz oinarri honek. Euren lan ordutik, aldana, raskautetara bie, eta oinarri honek egin diez. Badauk zaitik, ez dakitlako ze okurrentziakin, edo ez dakit ze, planteamendu politikokin, erabaki zelako azkenengo 40 urteetan apostu bat eiki, herri honetan industria kendu eta zerbitzu sektoreengan egiteko inerra, eta momentu berdinen, udaletxe horrek, esa, udal horrek erabakia ben, ba, bueno, zergatik ez, onena da, ez, hartuko du teknikari bat, merkataritzako teknikari bat, edo, sustapen ekonomikorako teknikari bat, ez, ke ba, berdin ja. Gu zentrau esan etxiek egiten, zentrau esan zerbitzu hiri bat garela esaten, baina ez daigun jakintza tekniko minimo hori bez horretan oinarritu. Tarde, claro que tarde, baina tarde honegaitik, hau, laguntza honek egin behar izan jentiek kontzelako honetan orduak eta orduak sartzen. Horregatik tarde, orduen guri egostie, ez dauela teknikarik edo, motel gabizela honetan, teknikoki gauzak egiten, ba, beitu, guk, heldu eta segiden ipini egin duzen teknikari plaza hori, merkataritzako teknikari etarateko, esan da, OPE edo, bueno, plaza, etarateko asmotan ipini genuen, heldu eta segiduen egin genuen. P N V-ek 40 urtetan egin ez dabenik. Orduen, P N V-engandik, esatie, ez, que andamos tarde, que andamos tarde, ez dakit, niri, ba, bueno, pixkat, lotzie motozte, baina, bueno, hori zeuen erabakixe da, eta historikoki eukin zuen erabaki bat izen da, eta ni ustez akatz bat izen dana, eta beno inoiz esan datzuena, hemen behar zela merkataritzarako teknikarik, baina zuen erabakia izan zan ez eitxe. Orduen, oin, beste teknikari ze dauzenien, euren ordutik honetan inbertitzen denpori eta bere esfortzu egiten eta alda honen errazkaute, esatie, que llegamos tarde, ez da gobernu talde, ez da politikoenganako atake bat, baizik eta horren beste denbora honetan sartu da bien teknikari kontrako atake bat. Bigarren buelta. Bai, EAJ? Bai. Bueno, Aritz, lo siento, pero son excusas. Ya son 2 años los que lleváis en el gobierno y no se puede estar completamente todo el tiempo mirando a lo que los demás han hecho. Cuando uno tiene que abordar una subvención y si esa tiene urgencia, pues habrá que poner los medios para que se lleve adelante. Si miramos a lo de otros pueblos, pues no te voy a decir. Zornotza mismo, si en diciembre las anunció, en enero estaban todas pagadas. Y aquí no solo no las hemos pagado, sino que todavía no tenemos ni publicadas las bases. Entonces no me vale ni quién tiene que hacerlo, ni cómo tiene que ser. Cuando hay que decidir y hay que sacar algo, pues habrá que poner los medios para que se saque. Pero lo que no vale es la excusa de que no tenemos medios para poderlo hacer. Con respecto a esto, no es una nueva subvención, ya se acordaron 500.000 euros. Dentro de esa cantidad, en lo que sobraba de esa cantidad, es lo que es ahora aprobamos que de nuevo se paguen estas ayudas. Por lo tanto, no es una partida añadida, sino que en las primeras bases que se sacaron, quizás no eran lo suficientemente sencillas, hubo gente que no pudo acceder, hubo errores, o bien por desconocimiento, por falta de medios, hubo gente que no lo pidió. Queda una cantidad a destinar y la cantidad no son la que en este momento estamos destinando, sino una cantidad muchísimo mayor que realmente podía haber sido destinada completamente a la hostelería o que me hiciera falta. Pero lo que no se puede decir es que tenemos información de ello. El otro día en la comisión se preguntó de ello. La respuesta fue completamente distinta. Lo que se nos habló es del PERCO y de determinadas cosas. Y hoy cuando llegamos aquí, unos días más tarde, se nos habla de formación y de determinadas cosas. La transparencia brilla por su ausencia, porque yo lo mínimo que pido es por lo menos saber de qué estamos hablando. Si se me está explicando por parte del representante de Herriaren Eskubidea, que sí, que las ayudas están bien y demás, pues bueno, será porque conoce las bases bastante mejor de las que las conozco, las que lo conozco yo, porque no he podido tener ni siquiera acceso a ellos. ¿Para qué tenemos una comisión si realmente no venimos a esa comisión, se explica las bases, se explica por qué determinadas decisiones se han tomado y si tuviéramos esa información quizás nos podría parecer hasta lógico, pero como carecemos de ella, yo la única cuenta que hago es que de los 309.000 que sobraban, 134.000 no están destinados a la hostelería o a quien ya tendríamos que haber destilado derivado de esta pandemia. Por lo tanto, No me vale, realmente falta información y no llega todo lo que ya inicialmente se había decidido. Y luego, si le llamamos mesa de reactivación y realmente no se ha convocado la mesa, pues no podemos hablar de otras mesas, de baserritarras y demás. Tenemos una mesa de reactivación económica y como tal tendrá que ser convocada, y este hubiera sido un buen motivo para que esta se convoque y entre todos podamos hablar, porque recordamos que nosotros somos representantes de una parte de la población de Durango y no tener conocimiento de qué es lo que estamos hablando y venir al pleno solo a levantar la mano, pues por lo menos yo creo que sí que os debiera de dar vergüenza a vosotros, no vergüenza al PNV que gobernaba entonces y que no tiene nada que ver con esto. Lo menos que podemos exigir los representantes que estamos aquí es tener información de eso, de lo que nosotros vamos a votar. Es lo mínimo que pedimos. Y que quede claro que con respecto a la hostelería estamos de acuerdo, ¿eh? Bai, bukatu duzu, Josune? Bai. Bai, kentzeko mikrofonoa mesedez. Herriaren Eskubidea. Bueno, pues como yo la vergüenza la tengo, pero cuando tengo razón también me gusta decir las cosas. Me gustaría también decir que confundir la falta de información con la sordera selectiva tampoco es coherente. Entre otras cosas porque ya se explicó en comisión, por ejemplo, el tema de la formación del que hoy se ha dado cuenta y que parece ser que nadie escuchó, salvo los que hoy estamos explicándolo aquí. Entonces, ya hemos explicado, lo dijimos en comisión, volvemos a repetir, sí, podíamos poner otros 500.000 euros para ayudas, ya lo hemos dicho. ¿Por qué hemos puesto 175.000? Porque cubre la totalidad de las solicitudes posibles, ya está calculado. Poner más no va a hacer que llegue más dinero, no, está calculado para que cubra la totalidad, está negociado con los hosteleros, con la asociación de Dendako y con quien haga falta. Lo que no puede ser es que se digan las cosas en comisión y aquí nadie se acuerde luego en el pleno de lo que se ha dicho, y menos aún acusar de que no se ha dicho. Las ayudas, por aclarar, no se dan, no se pagan, se conceden. Y para eso hace falta unas bases. Y las bases de las ayudas que se aprobaron y ya se han concedido, y ese dinero ya se entregó en enero, que vuelvo a recordar, son las segundas ayudas para el sector que salen, o sea que volvemos otra vez a las mismas. No llegamos tarde, llegamos por segunda vez. Esas ayudas tenían unas bases que eran diferentes a las que se van a sacar ahora mismo para hostelería. Esas ayudas hay que trabajarlas, las bases, y como bien ha dicho Aritz, para trabajar las bases para ayudas diferentes hace falta tiempo y hace falta recursos, recursos también de personal. Y para eso hay que apostar por el comercio, no solo de palabra, con hechos como votando a favor de las ayudas, pero con hechos también como tener una persona encargada de comercio específicamente, algo que nunca se ha querido tener en las anteriores legislaturas. Y los votos que se emitan hoy aquí pues dirán si realmente estamos a favor o no estamos a favor de las ayudas, porque podemos hablar y decir muchas cosas, pero como siempre digo, las palabras se tienen que respaldar con hechos, y los hechos hoy es votar si estamos a favor de que la hostelería tenga estas ayudas de 175.000 euros o, por el contrario, no estamos a favor de que se les dé estas ayudas. Mila esker. Euskal Herria Bildu. Bai, ni pixka bat ja kantsau egiten nau diskurso honek, PNV aldetik diskurso honek esaten berandu gabizela eta justo igual izango da ni be tokatatelako merkataritzako gaixe neuri tokatatelako, ezta? Eta neuke neu nazelako kasi, bueno, kasi barik, neu nazelako udal honetan bere bi herri izenetan merkataritzako izen abizena dekozen pertsona bakarra neu naz eta politikoa naz, etorria hona de pasada, eta neu naz, printzipioz, udal honetan merkataritzari buruz jakin dauen pertsona bakarra. Eta horren aurrien, etortie P N V-ek, eta ez, Durangoko PNV etortie honetan, diskurso ona esaten, que andamos tarde, que no sé qué, que no dedicamos los recursos suficientes. Beitu, Zorrontzak adibidez, 10.000 biztanle gitxeago dekozen herri batek, pertsona badeko 100% promozio ekonomikora eta merkataritza bidatute. 100% lanpostu edeko honetara bidatute. 10.000 pertsona, 10.000 biztanle gitxiagoko herri baten. Zorrontzako P N V-ek hori uste zaban, hori misala, etorri jaben. Eta nik uste dut idean aukin zabela P N V-ek, Zorrontzako P N V-ek. Durangoko P N V-ek antza ez. Esan, ez dakon hori burutik pasa momentu baten bez, eta oin etortzen da ona esaten que no dedicamos recursos, que no dedicamos recursos, guk, egin gure tramitek bine garaien martxan heldu eta segiduen, Bere biharreko pasu, bere jarraitu beharreko pasua jarraitute, egoteko teknikari, egoteko merkataritza teknikari bat behintzat, legegintzaldi hau amaitzen danien. Hurrengo legintzaldian ez dakit ze pasauko dan, eta ez dakit nor egongo dan, ez dakit ze egongo dan, baina hurrengo legintzaldian zeltzen behintzat, egoteko seguru pertsona teknikari bat, 100% dedikaute honetara, merkataritzara eta promozio ekonomikora behintzat egon daitela. Ez daitela izen el politiko de turno, ukitxe bakarra con el merkataritzako funtziñoko zena. Hori da lotsagarrixia Durango moduko herri baten holakorik ez egotie. Eta etorti oin, que con que tarde, que no sé qué, que no votamos, porque en las bases no sé qué, ez da holan. Gauzi ez da holan. Eta oinarrixiak, igual, zuei oinarrixan parte hartze baino gehiago, igual jodiuko zuek gehiago da, ez egoti zuek oinarrixi horrek eitzen. Igual hori jodio zuena zuek, ez egoti hemen eta egoti hor. Hori bada arazo dekozuna, hori ez da, holako pataletan ez da arregloko, desde luego. Ukin jozu aukerie, jakin jozu horretan ibili garela, jakin jozu oinarri batzuk egiten garela merkataritzako diru laguntzendako. Zenbat ekarpen, zenbat proposamen, zenbat idea emon dauz honen inguruen P N V-ek azkenengo 4 hilen, azkenengo 5 hilen, kasi, zenbat emon dauz P N V-ek? Zero emon dauz. Zero emon dauz P N V-ek honen inguruko idearik. Oso ardu dut zozie, jaso duzulako bestetik, jaso duzulako, ostalaritzatik jaso duzulako informazioa, eta ez dakit zer sartu ziona, kejetan. Zenbat bide, zenbat ordu dedikatzen zuez azkenengo 4 hiletan, jakin jozunetatik, gaunetik ona, gabizela gu honekin lanien gabizela, zenbat ordu dedikatzen zuez, edo zenbat ekarpen egin zuez, batzordietan, informazioik emoten izan batzorde horretan antza, zenbat ekarpen egin duzu zuek horra? Zero. Eta ja sakondu egin ge bai, aurrekontu akordioak dekozue, E A Jk P N V deko gobernu taldiekin. Ein jouz bilerak, P N V-ekin zuzenin, ein jouz, bat baino gehiago ein jouz jakiteko aber zelan izango dan, aber ze gauza izan doien, pixka kontrako, eta P N V-ek ez dau ezer ez esan, ez dau ekarpenik egin. Entero gara patien, prentzatik, momentu berdinen sartu prentza eta bieldu eta erregistro usaketik, entero gara dekozuela plan bat oso kompletuantza, merkataritza, merkatu plazandako eta ninguan gauzelako. Dekozuela plan oso egituratu bat edo oso handi bat dekozuela. Gu prentzatik entero gara bai. Zeuekin bilerak egin ostien, gai hori jorratzeko egin ostien. Entero gara prentzatik. Orduen, ez horri zaio zuek esaten, oinarriztan ez duzuela aukeraik eukin, ez duzuela parte hartzeko aukeraik eukin, ez duzuela eukin inongo gogorik honetan egiteko ezer ez. Emoten delako, gero ute berandu heltzien oinarrixek, zuendako hobeto dala. Zuendako, esan, bai, honek que lentos joan, esto es como andan esateko dala. Eta ez, baina benetan, ez deko zuela inongo interesik honetan ekarpenik egiteko. Hori da emoten da, emoten itxurie. Eta hori da, azkenengo urte guztietan egin jozuen berdina da, bai. Ze, benetan eukin bazen duen, merkataritzan inbertitzeko da, merkataritzan gauzak egiteko eukin bazen duen, sikiera perkue bai, eukingo zenuen barriztute, 10 urte barriztu barik ondan perkua eukingo zenuen barriztute, edo eta eukingo zenuen pertsona, teknikaria bat horretara bideratute. Baina ez duzu eukin, ez duzu eukin, eta oin bapatien oin da sartutuz goguek zuei merkataritzan gauzak egiteko, ezta? Baina ez zaie kapazak ekarpenik egiteko, ez zaie bez. Hori da gori dagoen hemen P N V-ekin, Durango P N V-ekin. Esaten moduen, zorrontzan edo bezala goazen P N V-ek antza horretan bideratzen delako bere esfortzu eta bere lana bideratzen delako. Durangoko P N V-ek ez da bideratzen dau. Prentsara bidaltzea ohar bat, baina, merkataritzan inguruko, edo ostalaritzan inguruko laguntzetarako oinarriztan ekarpen bat egiteko, zero egiten duzue. Hori da egin jauen oinarriztan P N V. Eskerrik asko. Bozkatzera pasatuko gara. Laugarren puntuaren alde. PSE, Herriaren Eskubidea eta Euskal Herria Bilduren botoak alde. Kontra, ez daude botorik kontra, abstentzioak, E A Jaren botoak abstenidu egiten diez. Bosgarren puntu, 2/RF/2021 kredituren azterketa extrajudiziala onartzeko proposamena. Antolaketa batzordearen irizpena 2021ko apirilaren hogeita batekoa. Interventore jauna, hitza zurea da. Bai, arratsalde on guztioi. En este caso traemos al pleno la propuesta del reconocimiento extrajudicial de créditos de 5 facturas, tal y como explicamos en la Comisión Informativa de Organización. Corresponde al pleno por el artículo 60.2 del Real Decreto 500/90 que desarrolla el texto refundido de la Ley Reguladora de Haciendas Locales. Corresponde al pleno la competencia de la aprobación de ese tipo de gastos, que al final no deja de ser la imputación al presupuesto del ejercicio corriente de gastos que corresponden a ejercicios anteriores. Tal y como obran en el expediente, se justifica por parte de las áreas gestoras los motivos por los cuales han llegado tarde las facturas o se han tramitado con demora, y es de ahí que se traiga la propuesta que a continuación detallo. Se trata de 5 facturas, 2 de ellas corresponden al Ayuntamiento de Durango, Una de ellas al organismo autónomo Astarloa Kulturgintza y otra al organismo autónomo Bartolomé Ertzilla. La particularidad referida a otras situaciones análogas que hemos tenido en pleno es que una de las facturas del ayuntamiento no contenía crédito en el ejercicio origen, por lo que a la vez que si procede a adoptar el acuerdo del reconocimiento extrajudicial de créditos, habrá que levantar el reparo, si también procede, interpuesto por el interventor municipal, es decir, yo, contra la tramitación de esta factura, constando en el expediente la correspondiente discrepancia para el posible levantamiento de ese reparo por insuficiencia o inadecuación de crédito para acometer el gasto en cuestión. El primer punto, que es el punto 5, versa sobre el reconocimiento extrajudicial de créditos, que es el permitir imputar contra este ejercicio gastos de ejercicios anteriores, y el punto 6, que es el que tendréis que abordar posteriormente, versaría sobre el levantamiento de reparos, si procede, contra esa factura de 4.257,93 euros. En el caso del reconocimiento extrajudicial, el total de las 5 facturas que se traen al pleno asciende a 15.250,40 euros. Mila esker. Eskerrik asko, interventore jauna, ez dakit nahi duzue turno hitzarena, orduan bozkatzera pasatuko gara. Bosgarren puntuaren alde. Aho batez, onartzen da. Seigarren puntu, 2/RC/2021 kredituaren judizioz kanpoko aitorpena, kredituaren judizioz kanpoko errekonozimenduaren bidezkoa bada. Antolaketako batzordearen irizpena 2021eko apirilaren 21ekoa. Interventore jauna, lehen azaldu duzu, baina azaldu nahi baduzu berriz. Solo porque quede constancia que son dos acuerdos distintos con trascendencia diferente. En este caso se somete a votación el levantamiento de reparo que he indicado antes interpuesto contra una de las facturas del Ayuntamiento de Durango. Mila esker. Eskerrik asko. Ez dakit turno nahi duzue. Bozkatzera pasatuko gara. Seigarren puntuaren alde. Aho batez onartzen da. Zazpigarren puntu, erakunde autonomoei ekarpena murriztearen proposamena, horien guztien garbiketa kontratua udalak kudeatzen duelako. Antolaketa batzordearen irizpena 2021ekoa, apirilaren 21ekoa. Interventore jauna, hitza zuria da. En este caso, el punto que se traslada al Pleno versa sobre las aportaciones municipales a los 4 organismos autónomos en relación con el contrato de limpieza de edificios municipales. Cuando se aprobó el presupuesto municipal se contemplaban unas cantidades, algunas de ellas en las partidas de limpieza correspondientes al presupuesto del Ayuntamiento de Durango y otras en las partidas de limpieza de cada uno de los 4 organismos autónomos que forman parte del entramado municipal. Aquello, como ya se explicó con el presupuesto, y en las veces que se ha tratado en este pleno el contrato de limpieza de edificios municipales con los recursos y resolución por el OARC de los mismos que han caracterizado la tramitación de ese expediente, ya se explicó que en el momento en el que el OARC resolviera según el sentido de la resolución, habría que, entre comillas, traer el dinero de los organismos porque el contrato nuevo de limpieza de edificios municipales no contemplaba la adjudicación individualizada por cada entidad, sino la adjudicación del contrato por parte del Ayuntamiento de Durango y las facturas tendrán que ser aprobadas por el propio ayuntamiento y no cada una por el organismo autónomo. Entonces, de lo que se trata es de aprobar, si procede, la transferencia de crédito desde el capítulo 4 al capítulo 2 en los programas funcionales de cada organismo autónomo, disminuyendo así la aportación municipal que se hace a cada organismo y asumiendo el ayuntamiento desde su presupuesto el gasto de limpieza de edificios municipales adscritos a cada uno de los 4 organismos autónomos. Mila esker. Eskerrik asko. Turno nahi duzue? Ez badago turnorik, orduan bozkatzera pasatuko gara. Zazpigarren puntuaren alde. Aho batez, onartzen da. Zortzigarren puntura pasatu baino lehenago, Beti lez, galdetzen dut, ia mozioiren bat, urgentziazko mozioiren bat badagoen, esaten didate bozeramaileak ez dagoela. Orduan, 8. puntura pasatuko gara, eskaerak eta itaunak. Lehenengoz, erantzungo ditugu martxoaren eskaerak egin zienak, lehena izan zen EAJ preguntaba por las ayudas a la hostelería cuando iban a salir. Galdera hori ja erantzun da en dación de cuentas. Orduan, ja hori emonda dau. Bigarren galdera izan zen sobre la Torre de Santana. Se preguntaba cuál ha sido el problema para que a día de hoy todavía no se haya firmado el convenio con la Iglesia, porque todavía no se ha tomado las medidas oportunas para la puesta en marcha de las visitas y cuándo es la fecha prevista. Horretarako, Neskutxek emango ditu azalpenak. Neskutx, hitza zuria da. Bai, arratsalde on, eskerrik asko. Bueno, es, como ya comentamos en noviembre, es un proyecto que viene de antes. Y en noviembre comenzamos a hacer todos los trámites para ponernos en contacto con la Iglesia, con el obispado, para ver qué necesitábamos para poder poner y poder abrir el campanario de Santana para el público. En aquel momento nuestro interlocutor era el padre Unzueta, y sabéis que falleció, y tuvimos que buscar otro interlocutor y volver a explicar el proyecto y volver a tomar contacto. Eso pues nos llevó un tiempo. Al cambiar de interlocutor, volvimos a analizar y valorar qué necesidades teníamos, qué necesitábamos para abrir el campanario, y nos dimos cuenta que Durango tiene una proyección turística y patrimonial y de colaboración con la Iglesia muy especial, por lo que decidimos abordar y hacer un convenio marco de colaboración para posibles acciones futuras, pues de edificios o de cualquier otro emblema o icono eclesiástico. Así que rehicimos el acuerdo y planteamos dos convenios, como he dicho, uno el convenio marco de colaboración y un convenio específico para la Torre de Santana. Eso nos ha llevado tiempo, pedir documentos jurídicos por parte del obispado y demás. Y ahora mismo la situación es que estamos cerrando flecos, nos falta simplemente realizar las dos resoluciones para que los convenios sean firmados. A partir de ahí comenzar las obras del campanario. ¿Y cuándo está la fecha prevista? Pues con la situación actual que tenemos, estamos esperando a que la situación y tanto las condiciones sean las óptimas para que podamos abrir el campanario con las medidas de seguridad y para que podamos disfrutarlo no solo las duranguesas, sino también quienes vienen a visitar Durango, cada vez somos más. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Neskutx. Otra pregunta de AJ era la liquidación del presupuesto del ejercicio 2020. Se considera importante hacer inversiones con el remanente y se ve necesaria una planificación. Para contestar esta pregunta, Iker, hitza zuria da. Bai, arratsalde on berriro ere. Bueno, decir que este gobierno tiene un plan de gobierno que ya lo presentó en su día con 135 medidas. Ahí están nuestras prioridades, en las cuales usaremos el remanente o inversiones que se pongan en los presupuestos. Cabe decir que muchas de esas inversiones que habrá que tirar de remanente serán para recuperar los ruinosos edificios que hemos heredado. Entonces, en ese sentido, ahí en nuestro plan de gobierno están nuestras prioridades para el uso del remanente. Y luego la otra pregunta siguiente, que también la voy a responder yo, que sería respecto de las audioactas que no se conseguían escuchar y demás. Bueno, ya se han resuelto los problemas técnicos, quedaban vincular, cerrar el tema de las audioactas, ya los han resuelto, ya han hecho las vinculaciones en los links y demás, creo que ya las tenéis a disposición, ya las habréis podido escuchar en la web de actas y también están las actas de la Junta de Gobierno a disposición colgadas en la intranet. Eskerrik asko, behin erantzunda pasa ohiko bilkuraren galderak, gaurko galderak, PSE, EAJ. Bai. Bueno, como justo en la dación de cuentas se ha hablado del recurso de casación que se ha interpuesto contra la resolución, me gustaría saber la fecha de interposición de ese recurso. Dado que preguntamos por él en la anterior comisión y todavía no se había tomado la decisión, y entonces quería saber la fecha concreta de la interposición y luego el motivo de dicha interposición, ya que se nos explica que el importe es alto, entendemos que efectivamente es un importe alto y bueno, se ha hecho como una pequeña alusión al hecho de que cobran el 100%, pero bueno, es evidente que los trabajadores tienen sus derechos y que eso es lo que se ha recogido en la sentencia que se va a recurrir. Entonces, para poder recurrir en casación hay que tener un interés casacional y a ver qué se ha tenido en cuenta a la hora de tomar esa decisión, además del importe, y cuál es el interés y si se ha valorado el hecho de que no teniendo interés, si no lo hubiera, que no digo que no lo haya, pues el nuevo coste de un procedimiento que si no tenemos interés casacional solo está abocado a un nuevo gasto. Gracias. Eskerrik asko, beste galderaren bat. Ez badaude galderarik eta itaunarik. Bai? Bai, Mireia, hitza zeuri bai. Bai, parkatu nik bakarrik, bueno, entzuten egonaz eta ez neukon asmorik parte hartzeko, baina bakarrik nahi neban galdetu ia zertan baliatu dan bueno, Aritz Bravo zinegotzia, baieztatu dauenean Zornotzak daukala 100% teknikari bat merkataritzarako. Ze, bueno, guk dakigunez eta informazio zehatza oraintxe bertan kontrastatu didate, lan hauek zinegotziak berak egiten dauz, eta ez dago merkataritza teknikaririk, beraz, gustatuko litzaidake nondik atara den informazio hori, eskerrik asko. Eskerrik asko, ez dakit beste galderaren bat. Dakizuenez, hemen osoko bilkuran egiten diren galderak erantzun egiten dira hurrengo osoko bilkuran maiatzean egingo dena. Honegaz, bukatutzat emoten dugu gaurko osoko bilkura, eskerrik asko, etortzearren, bai kazetariak, bai zinegotziak, eta ongi izan.